Nekatua gara. Zaudete, adiskidea, gaur zein egun da? Maiatzaren 5, eta gero? Eta gero, nire sorteguna da. 30 urte ditut gainera. Ez idurian. Zorionak, Txomin! Ai, zorionak! Zauri, potia, Xaure. Zorionak zuri, zorionak zuri. Aski. Urrupa bat ardezagun. Zergatik ez? Jauna! Txampa! Ongi jauna. Eta orain, zein dira zuen sortegunak? Ez ditut ahantzi behar. Egutegian idazteko, Ni ekainaren 6an txortua naiz. ekainaren 6an. Gaztiaiz. Ekainaren 6a koldo. Eta zu? Ni, abenduaren 26an. Egu berri biharamunean. Abenduaren 26a, Madi. Ez araiz, idiaren eta astoaren artian. Hain xuxen, egun bezala. Idiaren eta astuaren artian. Igale da. Ala, zure osagarriari, Txomin. Bai, zure osagarriari. Ondak izola, adiskidea. Orai, zuk errepika. Zein egun da? Maiatzaren 5, eta gero? Eta gero, nire sorteguna da. Maiatzaren 5 sorteguna. Ekainaren 6a koldo. Abenduaren 26a, Madi.